Gaur egun, kreditu txartela funtsezko bilakatu da gure erosketak egiterako orduan. Baina zer diote bergararrek? Nabaritu aldute diru fisiko gutxiago erabiltzen dutela? Goazen berai galdetzera! Zuke pertsonalki zure kasuan, ez daki zein dan ordaintzeko metodo erabiliena? Kreditu txartela, diru fisikoa? Kreditu txartela, beti. Eta zergatik? Ez naiz Inglaterran bizi naiz eta hor gehienetan ez dotzue hartu, fisikoa ez dotzue hartu behintzen. Eta hemen etortzen naiz ez daukat fisikoek. Así que, baina normalian txartela. Albaut, izan da zoze txikixa hola, orduan fisikoa, baina bestela baskaltzeko ronda bat itxeko dana txartelakin. Herrialdien artien ben, hauteman duzu desberdintasun bat, ez? Bai, hemen leku askotan igual ez dutzu hartzen txartela, ipintzen dabe gastu minimu bat, eta handa berden jakue. Dana txartelakin, nahi dabe dana kontu korrentian zuzenian, eta jazta. Niri oin arte diruan gustatzen jata, porque así sabe lo que tengo. Oin, txartelakin izan duzuten, puskat desentia balin bada kargua, txartelakin. Baina gehiago gustatzen jata ondioin metaliko. Yo me gusta más todo con dinero. Lehentasuna berez diru fisikoai hola hobeto kontrolatzen, berdin jat. Eta kreditu txartelak ez dakite ze eroso hau haitxe jatzun ordaintzerako orduan, ala ez, etzaren fio, bai? Bai, fio bai, baina bueno, jate zuek kostatzen diru fisikoa erabiltzea, orduan, bai, berez eroso bada, baina bueno, berdin jat. Kreditu txartela. Eta zergatik? Komodoago dago. Eta zergatik gustatzen jatzu kreditu txartelakin ordaintzia diru fisikoekin ordez? Bueno, etxa guztien diru kopuru asko metalikoan eramatia boltzan, eta bueno, erosua dabe, bai. Ni komertzioa daukat, eta gero eta gehiago eskatzen dozte txartelakin ordaintzia. Bai gaztiak, bai nausixak eta danetik. Bai, holaxe. Baina, bueno, azken aldixan, ja nik uste erabilera zabaldu dela, eta erosketa oso kopuru txikikuak be txartelakin itzen dira. Adibidez, dendan, igual ogixa eta igual refresko lata pare bat, eta asko itzen dozte txartelakin. Dendetan eta galako tabernetan inkluso, txartela gehiago utilitzen mazela la tarjeta ja. Nik uste dut erosua da, ez dut posu dirua zatzen nahi bili biharrek eta erreza da, bai, oso erreza. Baina gu oitxu da, gu da zarrok, diruan ibiltzen. Da ondi hobe guk aurra dugu, eta niri guztau jata, eta nik etaratzen dutenien kajan, eskatzen dut beti ze daukaten, da badakit ze daukaten. Txartelak ipatzen duzu, ai, Dios, como si fuera gratis. No, eso no es así. Oso ondo, eta... Geixo galtzaten duzu, txartelak, porque no te das cuenta que... Hemen bizinitanean Bilbon ikasi neban, eta hor isa dana diru fisikoakin, aparte igual interneteko paguak eta horako gauzak, baina gero azkenen urteetan, vamos, hori, kafia pagatzeko diru fisikoakin, eta jazta. Bueno, ondio badago lekun bat ez dotzuela lagatzen txartelakin, baina generalian leku askotan ja eskatzotzue direktamente, ateratzotzu datafonua edo lo que sea. Hor pasau izan xate, sartzia zenbakisa txartelana, eta gero fishing ero lakon bat, iruzurren bat gertatzia, hor bai. Hor kontu zau, baina, bueno, bestela... Igual, imaginatzen dut, egon gala jendia igual diru bari mobilakin bakarrik urten, da arekin dana egin, da, bueno, erosu haua bai da. Ez dakitxe zuk joera daukotzun internetez erosteko edo ondikan... Ez dago nik internetek edo, zenia bauka baina nik ez. Horta zuk herriko komertzioen eta denda fisikotan. Txikixa, da etxeko zea eta jazta. No tengo nada de eso. Ni nahi xaut denda fizikotan. Bereziki etzartzen esenian bueltan nahi hot herrixan erostia. Baina bai, adibidez etxeko gauzetarako eta sukaldatzeko zeak eta normalian Amazonetik. Nik internetez oso gutxi eroste dut egiz esan da. Denda fisikoetara juten naiz, baina ba, igual ez dakit artikulola teknologikoak eta igual bai internetez gehiago, baina normalian ez dakit erropia erosteko eta olako gauzak denda fisikoetara. Hombre, oin ikustot gabitzela berriz kontzientzia hartzen hasieran izan zen, internetan buma, oso erosua da, begiratu, erosi, baina gero pixkat pentsau bi horrek zertara eramaten dozkun, eta nahi bu gero gure etxe behian eta kaletan komertzioa egon, buelta huiako gara pixkat fizikoan, bertatik bertara erostera. Bale, eskerrik asko, Hala, eskerrik asko.